Nazioak eta estatuak 21. mendean, demokrazia eta erabakitzeko eskubidea, nazioarteko jardunaldiak. Goiburu hori hartuta Eusko Ikaskuntzak Donostian jardunaldiak antolatu ditu, atzo, gaur eta bihar, eta guk jardunaldi horiek hurbiletik jarraitzen dituen Mario Zubiagarekin hitz egin behar dugu orain. Arratsaldeon, Mario. Arratsaldeon. Bueno, zer nola dijoaz kontuak? Oso ondo, oso pozik gaude, atzo ia egun lagun bildu zian egunean zehar, eta gaur ere, oantxe amaitzen aigea arratsaldeko mahai ingurua, ikuspegi sozioekonomiko batetik erabakitzeko eskubideak duen garrantziaz aritu dira daupabost aditu, eta beste egun lagun bildu ditugu aretoan, eta oso eztabaida bizian utzi ditut, antxe bertan atea naiz, eta 6etan amaitzekoa zen, eta ikusten duzunez, oraindik ere ez dute eztabaida amaitu, hortaz oso pozik. Entzuleak ere pozik, entzuten ari direnarekin? Bai, hombre, pozik, nik uste entzulego aldetik ere, entzulego aniza da, eta gaur bildu ditugunak, arratzaldean bildu ditugunak, ikuspegi sozioekonomiko batetik gaia lantzeko, begitada desberdinak izan dira, ezta? Sabina Zuatik hasi, Joseba Azkarraga, Imanol Esnaola, Nekane Jurado, bakoitzak, erabakitzeko eskubidearen eta batez ere erabakiaren garrantzia azpimarratuta, Euskal Herriak gai honi buruz hartu behar duen edo erabakiari garrantzia eman da, bakoitzak noski, bere nabardua eman du, bere gai kutxunenak azpimarratu ditu, enplegua dela, edo iraunkortasuna dela, edo hezkuntza dela, eta pentsatzen entzulegoaren aldetik ere, denetatik egongo zala, eta jende batek, batzuena, besteena baino gustago entzungo zula, baina eztabaida oso politia joan da baina arte, eta hor batez ere azpimarratzekoa da, nola, ados jarri diren abia puntuan, ezta? Euskal Herriak, gai hontan bereziki, erabakitzeko gaitasun hori eskuratu behar dula, eta gai hortan bereziki, erabakiak daukan garrantzia, ezta? Estatuak ez dira desagertu, politika publikoak ez dira desagertu, liberalismoak esan digun estatua desagertzen ari zela, edo desagertuta zegoela gai hauetan, hori ez da egia, eta erabaki estatalak hartzeko ahalmen hori oso importantea da. Ez da hortan ados jarri dira, pero bakoitzak bere nabardurak eman ditu. Batek baino gehiagok esango du erabakitzeko eskubidearen aldekoak, konbentzituak zaudetela horrexerita? Bai, alde batetik bai, esango nuke gehiengoa azken finean olako jardunaldi batzutan, noski, normala danez, gai horren inguruan eztabaidatzeko prest dagoen jendea dela, ezta. Pero egia da, hor berezitasunak eta desberdintasunak sortzen direla erabakitzeko eskubide hori garatzeko eta egikaritzeko momentuan. Baldintzetan, moduetan, epetan eta horren inguruan sortzen direla eztabaidak. Baina azkenean, erabakitzeko eskubidea hori ere goizeko saioan azpimarratu da, demokraziarekin parekatzen kontzeptua da, burujabetzarekin parekatzen kontzeptua da, eta ez dago, esango nuke, ez dakit autu politiko edo izpide politiko partidizatetik aparte ez dago inor printzipio horren kontra jo dezakenik, ezta? Beste kontu bada, jardunaldi hauetara bildu diren ala ez, baina azkenian izango litzateke, demokrazia bera ukatzea edo burujabetza bera ukatzea, ezta? Alde horretatik ez inor hori esango duenik. Beste kontu bada, baldintzen inguruan, moduen inguruan, epen inguruan eztabaidatu daitekela, eta nik uste parametro horietan izan dela atzoko eztabaida, eta gaurkoa ere, eta pentsatzen dugu biharkoa ere, ikuspegi juridiko bat da hori, eta hori izango dela gaia, ez da gaia. Aipatu didazu ikuspuntu sozioekonomikoa, atzo esate baterako jardun ziren Zelain Nikolas, gure eskudagokoa, baita Yes Scotlandeko ordezkari bat, eta Kataluniatik etorritakoa ere bai, Asamblea Nazional Katalanakoa. Bai, goizian landugu nitu batez ere, Graham Maberiren eskutik, batez ere besten gainonen eskutik iskat, Europar Batasunak ze jarrera hartu duen oin arte, olako prozesuen aurrean, edo ze jarrera hartuko luken, hemendik aurrerako prozesu berriak piztuko balira, edo martxan daudenak modu batean edo bestean ametuko balira. Eta gero arratsaldean bildu ziren, hain zuzen ere, bakitzeko eskubidearen inguruan, ez maite herrietan, oso diren gizartekinenak, ezta? Yes Scotland, Asamblea Nacional de Cataluña eta gure esku dago. Eta prozesera azpimarratu zena izan zen, horako prozesuetan, Mas presidenteak azaroaren 9an esan zuen bezala, oso garrantzitsua dela simbiosi bat lortzea eragile sozial, politiko, instituzional
eta herritarren atzetik, ez da, edo aldetik. Eta orduan simbiosi hori edo ekarlan hori izan dela azkenean bai Eskozian eta bai Katalunian bi herri horiek puntu horretara eraman dituenak. Eta, bueno, Euskal Herrian ere gure esku dagok hasi duia, abiatu daia hil horretatik, eta pentsatzen du, momentu batetik aurrera, mobilizazio horrek ere loturak izango dituela bertako erakundeekin eta bertako bestelako eragile politikoekin. Hori izan zen atzoko nolai konklusioa. Eta bihar juristentzat utzi duzu eguna. Gaur ere juristen tarte bat izan da, Juanjo Alvarezek hartu du hitza, goizean goiz, eta berak ere, Europa izpidi hartuta ere beste aukera juridiko batzuk eta plazaratu ditu. Eta biharko egunez, Ruiz Bieites irakaslea, Deustuko Unibertsitatekoa, Eduardo Birgala UPV-koa eta Iñigo Urrutia, hori ere UPV-koa, hirura bilduko dira, batez ere eragiteko eskubideen ikuspegi konstituzionaletik aztertzeko. Ze punturaino, Espainiako konstituzioak bere baitan duen erabakitzeko eskubidea, nahiz eta batzuk ez konturatu, edo ze punturaino reforma konstituzionala beharko litzateken eragiteko eskubide hori txertatzeko Espainiako konstituzioan, edo hori beharrezkoa den, edo ez den, erabakitzeko eskubide hori egikarizeko. Ze posizio hori ere biharkoan ere plazaratuko da. Ez dela beharrezkoa Espainiako konstituzioaren reforma hori bideratzea erabakitzeko eskubide hori gauzatzeko. Hori printzipio demokratikoaren adierazpena dela, eta ez dagoela inoren aitorpenaren baitan. Eta hori da, zuzen ere, Kataluniako prozesuak erakutsi digula. Bueno, bihar norbaitek hurbildu nahiko balu, gaurkoa bukatzen ari zaretelako, irekiak dira, jardunaldiak? Irekiak dira, bai, sarrera librea da, eta gonbidapena, bide eta modu honen bitartez, luzatzen dizuet, eta dizuegu, edan nahi zuenean murbiltzeko, eta Donostiara, Carlos Santamaria aretora, ez da? Unibertsitateko aretora. Murbiltzeko, eta zabaiatzeko gai gurez. Bueno, eta ez dakit, gero jardunaldi hauen laburpenarekin zerbait konkretua egiteko asmoa daukazue, Mario? Laburpenak bihar bertan, goizeko saioak amaituta gero, laburpena egingo dugu, pixkat egunean biru gunetan zehar landu ditugun gaien laburpena salduko dugu publikoki, eta gero gure asmoa batez ere, moenik ez dugu zehaztu, ez gara bildu batzorde akademikokok, baina izango litzateke, ben gaur egun hauetan, landutako gaiei jarraipen ematea. Zimarratuko nuke batez ere, jardunaldi hauetan lortu den aniztasuna eta zabaltasuna batzorde akademikari dagokionean. Ez dut uste inoiz lortu denik inongo gaiaren inguruan horrelako batzorde akademiko bat osatzea. Azken finean, Euskal Herriko unibertsitate guztiak du dira jardunaldi hauetan batzorde akademikoan. Eusko Ikaskuntzak hartu du antolatzaile ardura, UPV batera, baina bertan bildu zaizkigu Unibertsitate Navarratik hasi, UMNA, Horreko Unibertsitatea, Mondrago Unibertsitatea, Deustuko Unibertsitatea ere. Hortaz, nik uste badagoela altxor bat, badagoela kapital bat, badagoela elkarlanerako eta konvergentziarako saiakera bat, eta hauxe, jardunaldi hauek, lehenengo urratsa besterik ez dira. Mario Zubiaga, guk ere egin nahi izan dugu mezularitik nazioak eta estatuak 21. mendean jardunaldi horietan sartu irtena, eta eskerrik asko, zuk atea zabaldu diguzulako. Eskerrik asko zuei eta bihar animatu etorri. Hori da, segi ondo. Agur. Euskadi Irratia. Niri pasan aztin gertazten, bai. Etxe albun megafoni xintzu denez. Arrazo, osnugundu, egindu, bostatu usan da. Zer? Baina esan ze partido gustatzen. Arzingoa, ez. Horrelako argudioekin berdin dio arrazoirik ez edukitzeak ere. Amarauna, asteburu eta jaiegunetan Euskadi Irratian 10:00 ordu batera.